Glusemia kapilarraren determinazioa. Yolanda Salgado dut izena eta erizain hezitzailea naiz Gurutzetako ospitaleko endokrinologia zerbitzuan. Glusemia kapilar bat aztertuko dugu orain. Horretarako, glukometro bat, etxe komertzial bakoitzaren tire egokiak dituen potea, zistagailu bat eta atza ziztatzeko lantzeta bat. Horrez gain, gero glusemiak erregistratzeko kuaderno bat erabiliko dugu. Lehenbizi, eskuak garbituko ditugu. Eskuak garbitu eta oso ondo lehortu ezin ditugun leku batean egongo bagina, lehen odoltanta bota eta bigarrena erabili beharko genuke. Horrela, glusemiak erreala ez izateko arrisku txikiago izatea ziurtatuko dugu. Lehen azterketa egingo dugu. Lehenik eta behin, lantzeta ziztagailuan jarriko dugu. Presio eginez sartuko dugu. Babesgarriak kendu eta berriz tapatuko dugu. Ziztadaren sakontasuna baloratuko dugu. Dugun larruazalaren arabera erabaki dezakegu sakontasuna. Normalean, 3 bera aurrentzako da. Tira aterako dugu potetik, baina segituan itxi behar dugu. Izan ere, potea irekita utzizkero, tirak onda daitezke. Erabiliko ditugun tirak iraungita ez egotea ere ziurtatu behar dugu. Iraungita dauden tirek emaitza bat emango digute bai, baina ez dakigu hori zuzena den. Tira, glukometroan sartuko dugu. Ez dugu glukometroa piztu behar, automakikoki pizten data. Gainera, odoltanta bat edo odoltanta baten marrazkia agertuko da, eta horrek lagina erabiltzeko momentua dela jakinaraziko digu. Atza ziztatu baino lehen, atzeko odola bildu eta puntaraino eramango dugu. Ondoren, atza ziztatuko dugu. Ziztatu ondoren, berriz egingo dugu masajea atzean tanta on bat ateratzeko. Gero, odol lagina hartuko dugu. Makina kantitate zehatza hartzen duela ikusiko dugu, eta segundo batzuen buruan emaitza emango digu. Emaitza eskuartean dugula, erregistro kuadernoan dagokion laukian apuntatuko dugu. Lauki horretan, egiten ari garen edo egingo dugun jatordua adierazten da.